Profesora Vallet Regi. Thank you very much. Eskerrik asko, Maria Regiz, zure itzaliagatik. Orain Química Supramoleculararen aitari entzuteko privilegia izango dugu jamari Lehni. Lehnek 1987an jaso zuen kimikako Nobel saria. Batxilergo molekularraren oinarri kimikoan egindako lanagatik, hau da, molekulak modu selektiboan nola antzematen eta nola lortzen diren. Hori funtsezkoa baita prozesu biologikoetan. Bere lanean Química Supramolecularra definitu zuen. Molekulatik arago doan kimika. Alegia bi espezie kimiko edo gehiagoren elkarketak osatutako entitate komplexuetan oinarrituta. His talk today is entitled Steps Towards Complex Matter. Yesterday, he gave the same talk at the Euskalduna Palace in Bilbao. And tomorrow, he will be running a training course with doctoral students at Miramar Palace, and on Friday, he will participate in a meeting with students. We're really going to be making the most of this visit, and we a warm round of applause, please, for Professor Lehn. Bueno, gaiak eman dizkino, besterik ezertan. A ver, orain, Good evening. I don't see much, but I see... Gabon, ez dut gehiagiri ikusten, baina ikusten dut jendea dagoela. It's not the first time I was at this... Ez da lehen aldia hemen dagoela, Passion for Knowledge-en. And I think we should thank the person... Eta nahi nuke nire eskerrona adierazi Pedro Miguel Etxenikeri eta jakina lan egin duten pertsona guztiei antolaketan Passion for Knowledge hobea izan dadin edizio bakoitzean. Ederki, nire hitzaldiak zer ikusia du kimikan gertatzen ari denarekin, kimikaren munduan gertatzen denarekin, aurreko hitzaldia ere asko oinarritu da kimikan. Ederki materia komplexurako urratsak. Química. Very early on, dena the Big Bang. Hasieran hasi zen Big Bangarekin. After the Big Bang, the universe inflated, eta Big Bangaren ondoren unibertsoa puztu egin zen, oso handia egin zen oso denbora gutxian. Eta horren ondorioz progresiboki temperatura jaitsiz joan zen, partikulak sortuz joan ziren, eta fisika sortu zen, orduan ez zegoen kimikarik, orduan ez zeuden baldintzako kirik horretarako. Hau da, sortu ziren partikulak, atomoak, elkartu egin ziren molekulak sortzeko, eta gero kimika etorri zen. Hau da, kimikaren aroa hementxe hasi zen gutxi gora bera. The evolution continued and molecules became more and more evoluzioak aurrera jarraitu zuen, molekulak gero eta komplexuagoak izan ziren, handiagoak izan ziren, eta agregatuak ekarri zituzten, ondorioz, eta konpartimentuak ere sortu zituzten, eta gero agertu zen propietate berri bat. Ez dakigu oso ondo nola, baina beste itzali bat entzungo dugu bizitzaren jatorriari buruz, hau da, lurrean dagoen bizitzari buruz, hemen hasi zen. Hemen hasi zen ere biologiaren aro. Zorionez, bizitza etzen azken propietatea. Azken propietatea pentsamendua izan zen. Hemen ikusten dugu Augustu Rodinen eskulturaren irudia. Beraz, hauek dira materia komplexurako urratsak, hemen pentsatu dezakegu norbanako batean. Hau da, hemen kokatu dezakegu. Pedro, zu materia komplexua zera? Yeah, you are a bit complex, I know. Bai, zu zortxe bai komplexua zera, Pedro, bai, hori da bakit. It's dark, but it's not. Eta hau ez da diapositiba ilun bat, ez da diapositiba oker bat, hau naita egin dut. Orain badakigu gure behaketei esker unibertsoa 168an energia ilunak eratzen duela, eta 127an materia ilunak. Eta beraz, 185an iluna da. Baina badago 105an ikusgai den materia. Eta horixe da ajola duen materia.
Beraz, gu 105 horren parte gara. 105 hori hain zuzen ere horrek ulertu dezake gainerako 195 eta horixe egiten ari gara. Bilakaera dator materia zatitu, antolatu, bizidun eta pentsatutik. Eta ondoren, behar bada zerbait gehiago egongo da, pentsamentutik aratago doan zerbait. Zaila da imaginatzea zer izan daitekeen, baina ezin dugu alde batera utzi. Hau da bilakaera. Hau da, bilakaera forma kompleksuetara. Eta funtsezko galdera hauxe da. Nola bihurtzen da materia kompleksu? Partikula elementaletatik abiatuta organismo pentsakor batera iritsi arte. Galdera honi erantzuteko gizakiak, planeta honen gainean dagoen gizakiak, gu hauts pinporta bat besterik ez gara unibertsoan, baina zientziari eman diogu hasiera. Hiru zutabe ditugu fisika alde batetik, unibertsoaren legez diharduena, dena unibertsoaren oinarrizko legeen araberakoa da, dena horren funtzionamenduaren araberakoa da. Eta biologia beste alde batetik bizitzaren arauekin du zerikusia. Eta kimikak zer egiten du? Kimikak, seguruenez imaginatuko zenuten zer egiten duen kimikak. Kimikak nolabait esan zubiak ezartzen ditu bizutabeen artean. Hau da fisikaren eta biologiaren artean. Hau da legeen eta arauen artean. Eta hori denak aplikatzen zaie beste planete batzuei edo beste organismo batzuei beste planeta batzuetan aurkitu daitekenak. Ikus dezagun hau gure ikuspegitik. Hau da hauts maluta horietatik. Beraz, galdera honen erantzuna hauxe da autoorganizazioa. Hau da, gure unibertsoa autoorganizatuta dago. Eta nonbait, ez leku guztietan, baina bai, nonbait. Eta honek badu bere alderdi filosofikoa, jakina esan dezakegu, imperatibo kosmiko bat dagoela. Hau da, gure unibertsoak baduela egitura bat, zeinan bizitza ez da istripua baizik eta gure unibertsoaren egituraren ondorioa. Gure unibertsoa adreiluekin egin da, dago, hauexek izango lirateke adreilua. Hauek dira materia ikusgaiaren 1/5 osatzen duten elementuak. Eta hauek guztiak dira organismo pentsakor horien parte. Gai direnak adreilu horiekin jolasteko, materia ikusgaiaren adreilu horiekin jolasteko gure unibertsoaren barruan. Ni harritu egiten nau honek. Eta ez zait ere horren beste gustatzen, ze iruditzen zait neko mugatua dela. Mugatua izan daiteke. Hau da elementuen taula periodikoa. Eta hemen ikusten ditugun elementuak gure planetako elementuak izango dira beste planeta urrun batekoak ere bai. Ez? Hauek dira guk dugun legoaren piezak. Eta materia ikusgaia eratzen dutenak gure unibertsoan. Beraz, ur molekula bat egon daiteke presente urruneko planeta batean. Eta badakigu ur molekula bat dela, zergatik propietate berberak dituelako gure planetako urak hartuta. Hau da kimika hutsa. Kimikari legoa gustatzen zaio, egiturak sortzen ditu, eta hor badago erakuntza posible ugari. Batzuk jadanik eginak daude, beste batzuk aurki daitezke naturan, eta beste batzuk itxaron egiten dute eraikiak izan arte, bai gizakiaren aldetik edo baita beste planeta batzuetako gizaki batzuen aldetik. Eta beraz ikusten dugu atomotik molekularaino goazela, atomak elkarren elkartu eta molekulak eragiten ditugu. Eta horrela hasi zen kimika molekularraren aroa. Nola elkartu ziren atomoak molekulak sortzeko? Nola egin zuten? Lotura kobalenteen bitartez. Eta haiek molekula desberdinak sortzen dituzte, material desberdinak, aurreko itzaldian ikusi dugun bezala. Beraz, aldaera ugari daude, posibilitate ugari daude. Hitz egin dezagun
historiaren mugarri batzuez. 1828an, gutxo gara bera, hasi zen molekularen harremanen aldoa. Friedrich Wöhlerrek urea sortu zuenean Alemanian beste konposatu batetik abiatuta. Berdin dute zein diren izenek. Hau da, erabili zuen elementua ez da agertzen modu naturalean, baina urea bai giza gernuan dago, eta jendeak pentsatzen zuen presente zegoen guztian, edo naturan zegoen guztiak behar zuela indar bat urea sortzeko, eta horrek frogatu zuen molekulak modu naturalean egon daitezkela, edo egon organismo bizi batean, edo ez molekula berbera da. 150 years or so later, this very big molecule was made in the laboratory by putting together the right atoms in the right position, and stepwise it took two groups collaborating across the Atlantic, Robert Burns Woodward in Cambridge, Massachusetts, elkarlanean aritu zirenak, Atlantikoaren alde banatan, Massachusettsen bata, eta bestea, that's a much more complex molecule than urea. It took many years, many people to build it up progressively. I was one of them. Molekula urea baino askoz konplexuago zen eta horregatik askoz jende gehiago behartzen horretan lan egiteko, hori sortzeko. The art and science of making complicated molecules. Eberez zirudien orduan, zientziari zegokionez, ez da? Vitamina B12 deritzo molekula konplexuari. It has had new reactions, made new products, new drugs, new materials, and so on. And it will continue for many. Materia berria sortu ditugu, eta hori egiten jarraituko dugu. Urteetan zehar. Baina galdera bat egin beharko diogu gure buruari. Zer dago besterik? Beste zerbait egin dezakegu, beste zerbait ikasi dezakegu, molekuletatik harago dagoena. Horri erantzuten saiatuko naiz. Hemen zelula bat daukagu, minbizia duena, bola urdin hori, eta gero bi zelula hiltzaile gure sistema immunitarioan daudenak. Hiltzaile horiek bilatu behar dituzte minbiziaren zelula. Eta nola dakite bola urdin hori minbizi zelula bat dela? Erratzen baldin badira, arazo izango dugu. Oza, berak virusarekin. Virus batek zelula bat infektatu dezake. Sarrera puntu bat, sarbide bat aurkituz, eta hortik infekzio bat etorri daiteke. Hori gertatu zen, ez dela enbeste denbora, COVID-aren virusarekin gertatu zen, eta horrek arazo berri bat ekarri zigun. So, the question then is, what is going on? Jende asko kutsatu baitzuen. Beraz, galdera honako hau da, zer gertatzen ari da hemen. Nola dakite zelula hiltzaile horiek bola urdin hori minbizi zelula bat dela. Tira ba, gure gorputzean molekulak daude eta molekula horiek elkar ukitzen dute eta zelula hiltzaileak minbizi zelula ukitzen duenean ezagarritu egin dezake, karakterizatu egin dezake, zelula hori. Kimika molekularretik harago, zer dago? Zer dago molekulatik harago? Beste eremu bat dago, beste eremu horri ditzen diogu, kimika supramolecularra. Harago dagoena, beraz, molekulatik harago dagoena. Eta eremu hori, disiplina hori, oso garrantzitsua da. Ze propietate berriak, ezaugarri berriak aurkitzen ari da. Ur molekula bakar batek
ezin du iraki, eta ezin da gelatu, izoztu, baina urak bai, urak gauza asko egin ditzake, eta oraindik ere ura izango da, baina basokada bat ur hartzen baldin badugu, hor molekulek elkarreragin bat daukate, interakzio bat daukate, beraz, zenbat eta konplexuagoa izan sistema, orduan eta propietate ezaguarri gehiago izango ditu. Beraz, hemen pentsatu behar dugu, zer gertatzen da molekula bakar batetik arago joaten garenean, ez? Zer gertatzen da interakzio bat dagoenean molekula askoren artean? Horri deitzen zaio, química supramolecularra. Iraganean errazagoa izan da, molekulak banatzea eta banan aztertzea, baina guk arago joan nahi dugu. Guk propietate ezberdinak aztertu ditugu. Molekulen elkar antzematea edo ezagutzea ikasi dugu, erreaktibitatea ere, ikertu dugu, eta baita garraioa ere. Beraz, zer da molekulen arteko elkar ezagutze hori? Tira ba, erraza da, hori azaltzen. Azteko loturarekin dauka zerikusia. Espaldin badago loturarik harremanik molekula artean, ez da elkar ezagutzerik egongo, baina nolabaiteko itxasgai bat behar da. Itxasteko gai bat behar da, kola moduko bat behar dugu. Interakzioa, informazioa behar dugu. Beti horregon da, baino ez gara beti jabetu izan. Sistema molekularrek bat egiten dutenean, molekulek informazioa ematen dute. Elkartzen direnean, informazio hori prozesa dezakete. Beraz, osagarritasun bikoitz moduko bat dago. Geometria bat daukagu, interakzioa eragiten duena. 1894an, artikulu oso ezagun bat argitaratu zen, hori dana azaldu zuena, irudi oso polit bat erabilita. Nire itzaldi honetatik zerbait eramaten baduzue, seguru nago hau eramango duzuela. 1884an esan bezala Emil Fischerrek artikulu hau idatzi zuen entzimak eta sustratuak nola lotzen diren azaldu zigun, ezta? Sarraila eta giltza elkarri lotzen diren bezalaxe. Beraz, artikulu hori oso garrantzitsua izan zen, eta esan bezala 1894an argitaratu zen. Adibide ezagunena genoma da. Planeta honetan izaki bizidunak dauzkagu eta genoman biltzen da informazio genetikoa. Eta erabiltzen duen hizkuntza lenguaia oso simplea da. Lehen hemen ikusi ditugu ordenagailu kuantikoak, makina oso konplexuak eta bat, horiek askoz konplexuagoak dira. Hemen lau letra besterik ez dauzkagu, talde kimiko txikiak dira, oso simpleak. They are sitting on a long string in a given adenina, guanina, timina eta citosina. Of what this information is. So the difference between a tomato and an elephant is in that string. Just a sequence of informazio biltegiratu egin dezakegu. Tomate baten eta elefante baten artean sekuentzia horretan dago, letren sekuentzia horretan dago. Baina nola irakur dezakegu hori? Ze, ez da nahiko informazio biltegiratzea, ez du ez dartarako balio informazio hori interpretatzeko gai ez bat gara. Hori egitearen nahiko arraza da. Talde horietako bi lotu daitezke, bi lotura puntutan. Eta beste kasu batzutan, hirutan. Orduan, sistema binarioak, 0 bat, 0 bat, Frantzeskak oso ondo azaldu du. Hemen beste sistema binario bat daukagu. Eta horixe erabiltzen dugu biltegiratutako informazio hori prozesatzeko. Genomaren informazio hori prozesatzeko. Beraz, kimika informatu edo definitu hoi da
ez bakarrik zientzia moduan, egiturarena eta eraldaketarena, baizik eta zientziaren informazioaren zientzia bat, zientzia moduan ere definitzen da. Eta horrek azterlan asko ekarri ditu. Saiatu direnak elkar ezagutze edo antzemate prozesori argitatzen saiatu direnak molekulei dagokienez. Eta rekreazio lan bat egiten saiatu direnak. Hemen, hiru giltza dauzkagu, arroxa, urdina eta berdea. Eta gako arroxa da edo giltza arroxa da hor sartuko den bakarra, beraz oso erraza da. Molekula guztiek egin behar duten hori egin behar dute, zergatik elkar ezagutzeko gai direlako. Molekulen elkar ezagutzerik gabe ezin izateko hori gertatu, ze molekulak etengabe ari dira beren lana egiten eta prozesua nahiko sinplea da. Zintzu dira aplikazioak. Beti egiten digute galdera hau, ezta? Zein da honen guztiaren aplikazioa? Honak argi dizkitzuet aplikazio batzuk garatzen aritu garena gehiago ere badaude, baina hemen dauzkagu hietako batzuk. Substantzia aktiboak garatu ditugu, biologikoki aktiboak zertarako botika berriak lortzeko. Hartzaile bat bilatzen dugu eta horrekin behar bezala funtzionatuko duen giltza lortzen saiatzen gara. Beraz oso zehatza izan behar dugu. Zertarako amplifikazio bat emateko helmuga duen horren jardunean, eta hori da botika berrien garapenaren oinarria. Bestalde, konposatu batzuk ere sortu ditugu, horiek injekzio bidez bere lekuan sortzeko. Jomuga bat daukagu, eta Europio kriptatoa txertatu dugu, gune horretan, horrek argi korri bat ematen digu, eta orduan argi batek bonbila batek funtzionan dezake proteina bati lotzeko. Eta horrela bai ikusiko dugu proteina hori non dagoen une bakoitzean. Eskuinen ikusten dugun makina hori asko erabiltzen da, gaur egun ospitaletan. The process of leading things through cell membranes is a very important one. Bestalde, zeluren mintzetatik transferentzi bat lortzea ere oso garrantzitsua da. Orduan gertatzen da izan ere transferentzia genetikoa. Gene batek propietate bat definitzen du, propietate jakin bat, eta gen batek ez duenean behar bezala funtzionatzen, transferentzia genikoa edo genetikoa erabili dezakegu, gen hori ordezkatzeko, edo behar bada gen hori berriz ere ezi egin dezakegu aldaketa batzuk txertatuz eginez. Eta hor organismo batzuk genetikoki eraldatuko ditugu eta esan nahiko nizueke horrek horiek ez gaituztela hilko, beharrezkoa ditugula, oso garrantzitsua dira eta gauza askotarako helburu askorekin erabiltzen ditugu. Animaliak lortu ditzakegu genetikoki eraldatuak, botika gehiago lortzeko. Ez digu beldurrik izan behar, onuragarria baitira guretzat. All materials are supramolecular, nothing new. Química Supramoleculara erabili daiteke baita ere biomaterial berriak sortzeko. Inguruan dauzkagun gauza guztiak, objektu guztiak dira organismo edo gorputze kimiko supramolecularrak.
Eta material berriak lortu ditzakegu era horretan, polimeroak adibidez, polimero supramolecularrak, hori oso adibide hona da. Askotan, oinarrizko proposamenetik aplikazioraino, denbora asko pasatzen da, denbora asko behar izaten dugu. Adibide bat jarriko dizuet, 1990 urtean, Okay, 1990. Then things continued, many people became interested. Ideia bat izan genuen, polimero supramolecularrak sortzea, eta ikertzen aritu ginen, ikertzen jarraitu genuen, eta batzuk pentsatu zuten polimero horiek biokompatibleak edo biobateragarriak izan behar zutela. 2013 urtean email bat jaso nuen, enpresa batetik, ezagutzen nuen batetik, eta esaten zidaten polimero horiek erabili zituztela implanteak egiteko. Implanteetan erabili ziteken materialak bihotzeko zirurgian erabiltzeko, bihotzeko kirurgian. Umeekin erabiltzeko. Beste enpresa asko ere polimeroiek garatzeko lanen ari ziren, baina Celtisek erabiltzen ditu polimeroak kirurgia lanetarako umeekin erabiltzeko. Eta hemen argazki bat ekarri dizuet, implante bat jaso zuen lehen eskatuarena, Dominika da bere izena, eta hortze daukazue zirujaua. Leubokeria da, eta berak egin zuen ebakuntza. Hori, 2013ko urriaren 23an gertatu zen, Moskun biak oso pozik daude, argazki hortan argi dagoazta, eta geroztik asko zume gehiagok jaso dute implante hori, polimero biobateragarria den horrekin. Forma ezberdinak dauzkate, patxe moduko bat edo udi modukoa ere bai, eta hau benetako mugarri bat da praktika kirurgikoan. Horrelako materialak garatzen hasten garenean, ez dugu horrelako aplikazioetan pentsatzen, eta denbora asko behar izaten dugu aplikazio horietara heltzeko. Kasu honetan, implanteak txertatzen ari gara giza gorputzetan, eta oso kontuz egin behar dugu hori. Batzuk erabat sinetsita daude ideia hori ona dela, eta horrekin jarraitzen dute aurrera, baina bada jendea benetan oso kemensua, oso ausarta hori egiteko eta hori jasotzeko. Hori ikasi beharko genuke, alegia beti ez dugu arrakasta izango, baino batzuetan bai. Polimeroen beste propietate bat, beste ezaugarri bat, da autoeratzaileak edo auto-osatzaileak direla, autoregeneratiboak. Filmak ditzakegu, plastiko geruza oso finak, eta hori moztu egin dezakegu, film hori, eta gero bi muturrak gain jarri daitezke, oso gauza xintra ikusten duzuen bezala. Berantz bultza dezakegu, perpurua erabiliz, edo film hori luzatu egin dezakegu, estutu, oso modu kontrolatuagoan egin daiteke, baina nahikoa da hemen ikusi duzuen hori, frogatzeko horrek funtzionatzen duela, lotu daitezkela bi zati horrek, baina gatozen berriz ere nire hitzaldiaren gai nagusira. Zertaz ari gara, auto-eratzeaz, alegia, obiektu kimikoak gai dira auto-eratzeko. Organismoak sortzeko, bizidunak eta bizirik gabeak. Guk ez ditugu gure gorputzak sortzen, gure gorputza sortu egiten dute, nor gure molekulek, eta molekulek badakite zer egin behar duten. Batzuek organoak sortzen dituzte, DNA erabiltzen dute, jarraibide liburu moduko zerbait da. Beste adibide bat. Ulertzeko gai izan ginen lehen birusa, izan zen tabakoaren mosaikoaren birusa. Horrek
2130 adreilu ditu azpiunitate, beraz, proteina azpiunitateak. Hemen eskuinean, ikusten dugu beharra da, ez da erraza izango, baina ezkerrean beharra da errazago izango da hori ikustea. Pastel zati bat daukagu hemen, paper zatitxo batzuk erabiltzen dugu elize bat sortzeko, eta erdian tabakoaren mosaikoaren birusa daukagu, eta magia dirudi ez da, oso gauza antolatua da, oso gauza egituratua, eta printzipio guztiak ulertzen ditugu prozesu hori ekartzen dutenak, eragiten dutenak. Nik sistema kimiko programatua deitzen diot nik. Eta aipatu beharra daukat, joan den astelenean, fisiologia eta medizina, oinarrizko medizinarena, jaso zuela, RNA txertoak sortu zituen talde bati. RNA mezularia, hain zuzen ere, COVID-19 birusaren kontra. Eta txerto hori gabe ez geundeke hemen denok etxean sartuta egongo ginateke. Eta hori zientzia da. Txerto hori urte baite baino denbora gutxiagoan sortu zen, eta hori harrigarria da. Lehen esan dugu, zenbaitetan txerto bat lortzeko 8 urte behar izaten ditugula, baina orain dela oso gutxi, txerto bat lortu zen urtebete, baino denbora gutxiagoan. Eta horri esker, gu guztiok gaur hemen elkarrekin egoteko aukera daukagu. Frantziako gobernua, oso haserre zegoen zergatik, enpresa frantsesek ez zutelako horrelako produkturik sortu, horrelako txertorik sortu, baina, jakin beharko genuke, The Nobel Prize for Messenger RNA was given to RNA François Jacob mesularia and Jacques Monod at the Institut Pasteur. François Jacobi eman zitzaiola Nobel saria hori lortzeagatik, eta horrela funtzionatzen du zientziak. Zer esan nahi dut? Aurkikuntza bat gertatuko da, eta jakintzaren ondarearen parte bat izango da, altxor horren parte bat, eta horrek onurak ekarriko dizkio gizadiari, gizateria osoari. So that's a fantastic story. Hang on. Zientzialari batzuek ez zituzten beraien emaitzak argitaratu nahi izan, ze beti ez dira gauzak ondo ateratzen, batzuetan akatsak egiten ditugu, erratu egiten gara, baina hala ere ahalegin hau ez da herrialde batek egiteko zerbait, ez denonak dira ahalegin horiek eta emaitza horiek. Enpresak beharrezkoak dira txerto horiek lortzeko, BioNTech, Alemaniako enpresa batek landu zuen, Turkiako bi lagun zeuden bertan, eta Andre horrek astelenean hitzaldi bat eman zuen, alegia, hungariar bat, amerikar bat, eta Turkiar jatorriko bi pertsona ditugu, eta horiek egon dira txarto horren sorreran. Horixe da zientzia ez dakigu urrengo aurkikuntza nondik etorriko den. Jende argi asko dago herrialde guztietan mundu zabalean. Gatozen berriz ere autoeraketara. Saia gaitezke prozesu horiek laboratorioan erreplikatzen, ez dut horretaz izango, ez baita daukaten morarik. Baina obiektu batzuk erakutsi nahi dizkitzuet. Adreilitxo horietako batzuk hartuz, ez da, molekulak eta pegamentu hori, ez da. Hori egiten baldin badugu, arkitektura desberdin asko lor ditzakegu. Helize bikoitzak eta helize hirukoitzak lortu ditzakegu. Zenbaitek uste zuen helize bikoitza besterik ez zeudela, baina hirukoitza ere lortu daiteke.
Eta saretak ere lor ditzakegu, non molekulak elkarren trabeska dauden, elkartzut daudenak, bestelako egitura horiek ere lortu ditzakegu, ez da hor lore baten entzeko zerbait ikusten dugu, arkitektura biribil bat, zirkular bat, eraskotako formak edo egiturak beraz. Kasu horietan guztietan zer egin behar dugu? Molekula behar bezala diseinatu eta gero nahastu, molekulak nahastu. Hori oso interesgarria da baita ere nanozientziarako eta nanoteknologiarako. Ordenagailua dauzkagu ez, hau bezalaxe, hori eraiki beharko dugu, baina behar da, etorkizunean ez daki bere burua sortuko du edo fabrikatuko du. Adibide on bat dauzkagu. Oraindik lurrontan dagoen ordenagailu indartsuena gure garuna da, eta guk ez dugu hori sortzen, bere burua sortu egiten du garunak, guk ez dugu piezaz, zati sortzen, ez bere burua sortzen du, behar bat ordenagailukin gauza bera gertatuko da etorkizunean. Amaitu horretik, aipatu nahi nuke Química Supramolecularrari buruzko beste zerbait. Ondo behar bestela diseinatzeko beharra daukagu sistema, arkitektura eta hori guztia. Baina horretaz gain bada beste propietate bat, beste ezaugarri bat oso kontuan izan beharko duguna. Adibidez, zergatik ez diogu sistemari uzten, erabaki dezan zer behar duen garatzen jarraitzeko. Alegia, sistemari utziko diogu adreilutxoak aukeratzen, aukera handi batetik nahi dituenak hautatzen, eta objektuak elkartzen direnean lehen talka horretan, onena ez bada, termodinamikaren ikuspegitik, bi objektu horiek elkarrengandik aldenduko dira eta beste batzuk bidaliko dituzte. Horrela, egokitu egingo dira eta azken produktua optimizatu egingo dute. Beraz, hortik etorriko da sistemaren egokitze bat. Aldaketak egongo dira, eragile fisikoetan, kimikoetan, zerbait eranzten dugun sistema aldatuko da, eta hori deitzen diogu, kimika adaptiboa edo egokitzailea, nun objektuek aurre egiten dieten, eragile ezberdinei, aldaketa ezberdinei, eta bar. Eta metodo ezberdinak garatzeko erabili daitezke, sustantzia berriak aurkitzeko biologikoki aktiboak izango direnak. Beraz, kimikaren evoluzioa bilakaera zer izan zen? Atomoetatek abiatuta molekulak sortu ziren, hortik supramolekulak etorri ziren, gero antolatutako kimika bat etorri zen, dinamika ere garrantzitsua da, inertea den zerbait baldin badaukagu, ez da optimizatuko, eta gero egokitzeko kimika adaptatiboa. Ere badaukagu konplexotasun maila, gero eta altuagoa da, jakina. Eta hori gertatzen da, bai bizitzan eta bai pentsamenduan ere. Bizitza pentsamenduaren aldean oso simplea da, pentsamendua askoz konplexoagoa da. Labur biltzaldera. Ni azteko zientzialaria naiz. Saiatzen naiz zientzialari izaten. Baina ulertu dugu, kimika zientzia sortzaile bat dela. Ni beti esaten dut, ez da nahikoa irakurtzea, kimikaren liburua irakurtzea, idatzi egin behar dugu. Jakina, irakurri behar dugu kimikaren liburu hori, ulertu behar dugu, konposatu horiek, natura, loreak, hau beste bai, baina kombinazio asko daude oraindik gertatu ez direnak, eta hori idazteko dago. Partitura, kimikaren partitura, ez dago soilik interpretatu beharrik, ez, sortu beharko dugu, eta orduan esango dugu kimika potentzia sortzaile bat dela. Kimika da materiaren artea. Kombinazio berriak sortzeko artea, lehen existitzen ez zirenak. Eta hori aspaldi esan zen beste egoera batzuetan. Nork esan zuen, guztiok ezagutzen dugun norbaitek. Leonardo da Vinci, artista
handia izan zen, zientzialaria, ere bai, ingeniaria izan zen. Eta hark, honako hau esan zuen, zoragarria gainera. Ikuste dute hori 100 urte lehenago idatzi izan balu, erreingo zuten ziurrenik. Baina zer esan zuen berak? Esan zuen, naturak bere espeziak sortzeari uzten dioenean, eta gu naturaren parte gara, jakina, gizakia 11 espezie sortzen hasten da, naturaren osagai horiek erabiliz. Gauza naturalak erabiliz, natura horrekin, berarekin, harmonian gauza sortzen ditu. Taula periodikoaren zubi hori erabiliz. Esan bezala, gizakiak naturaren osagaiak erabiliko ditu harmonia batean, jakina naturarekin, fizikaren arauak errespetatu beharko ditugu. Ezin gara horien gainetik pasatu. Baina azkenean, esan dut lehen, Leonardo artista izan zen, eta artista gauzak sortu egin nahi dituzte. Azkenean, aipuenen azkenean, bukaeran esaten duena da, gizakiak espezie asko eta asko, 11 espezie sortuko dituela eta sortu behar dituela, eta jendeak esango zuen, baina hau gizon hau eroa da, nola sortuko ditu gizakiak beste espezie batzuk? Bueno, orduan, bestelako guztiak zeuden, sortzeari buruz, munduaren sorrari buruz, baina berak esan zuen espezie asko eta asko sort zitezkeela. Eta baieztapen hori oso irmoa da, oso sendoa da. Beraz, ikusi behar dugu, zer egin dezakegun ezagutza edo jakintza horrekin guztiarekin. Eta mitologia grekora itzuliko naiz, hementxe daukagu Prometeo. Prometeok sua ostu dio die jainkoei, ez ezagutzaren sua eta korrika alde egin du, ezta? Ez zuten harrapatu eta beraz su hori gizateriari eman zion. Hemen daukagu irudi bat, hor ikusten dugu sua eta bar. Eta hori da zientziaren sorrera. Eta honek badu ondorio oso garrantzitsua. Ezin du bueltatu, dakiguna ezin dugu ezabatu. Bueno, ez balitz behar bada planeta suntsituko, hori aukera bada, baina egongo da jendea beste planeta batzuetan, adibendunak, inteligenteak, jakingo dutenak, ezagutza izango dutenak. Zer esan nahi du honek guztiak gure bideak garama ezagutzaren bilaketatik, gure batuaren kontrolera. Beraz, bilakaera gure esku dago orain. Eta gizakiek egin dezakegu, gizakiek artifizialki evoluzionatzea. Arazo oso komplexua da. Baina, gero eta botere gehiago dugu orain ari gara zelula amei buruz egiten. Eta informazio guztia denean dago, bakarrik jakin behar dugu, nora erabili, definitu behar dugu, nora erabili baldintza horretan, ze baldintzetan erabiliko da. DNA hori erronka ugari daude etorkizunari begira noski. Ez da auzi erraza izango. Hau da, jakin behar dugu nola eta zer egin, baina egin behar dugu. Oraindik ez dugu botere guztia, baina gero eta gehiago. Beraz, amaituko dut nire hitzaldia, matematikari batekin ez ditugu gehiagitan aipatu. Hemen dugu David Hilbert, Göttingameko unibertsitatekoa, aurretik aipatu da, Göttingamek aurrerapen asko egin ditu, eta Hilbertek bere hilarrian eskatu zuen hau idazteko. Bi esaldi idazteko, bi emisen bizen jakin behar dugu. Hori da lehenengo esaldia eta bigarrenak dio. Gauza askoz ere indartsuagoa, konfiantza dakarrena. Jakin behar dugu da lehenengoa. Eta bigarrenak dio, berden bizen, we will know, guk jakingo dugu. Hau da, intentzioa dirazpen bada azken batean.
Eta beraz gogo horiek badaude, indar hori, behar hori jakiteko. Eta itxeropen oso dugu, noizbait jakin egingo dugula. Eta hemen dago Prometeo, berriro, zientziaren argia eskuetan duela, eta hau da mezua, auditorionetako gazteen entzat, baina baita beste entzat ere. Zientziak egizadiaren etorkizuna taxutzen du. Eta ondartzara batin bagoaz, igeri egiten dugu, edo sate baterako, tenisean jokatzen badugu, oso ondo dago, baina nik uste dut, mundu guztiak pasatu beharko lukela tartetxo bat, astean behin gutxienez, zientzia ikasten. Gure etorkizuna horren mende baitago, beraz, hau da passion for knowledge. Denok dugu greina hori ezagutzarekiko, eta horregatik uste dut gizakia baduela eta gehiago jakiteko aukera, eta gero eta bere buruak gehiago kontrolatzeko aukera. Eta bada beste propietate bat, zientziak duena, eta zientziak bakarri du propietate hori. Hau da, hauts maluta hori unibertsuan dagoena, hor dago. Hauts pinporta hori, esfera hori, ez gara ezer konparatzen balin batugu unibertsua ze handia den. Baina zientziaren sorkuntza, zientziaren garapena, senidetu egiten gaitu, baina ez bakarrik lur planetan. Beste organismorik balin badago beste planetan ematean, eta gainera, ura balago, alkohola, bentzenoa, berdin-berdinak izango dira. Eta beraz, zientziak ez du mugarik, zientziak ez du banderarik, zientziak ez du dogmarik, zientziak ez du politikaz ulertzen. Zientzia gizadiarena da. Eta eratu egiten da, zabaldu egiten da, eta balio du ez bakarrik gure planetan, baizik eta leku guztietan, eskerrik asko. So,